mesedez gorrotoa eta maitasuna. Hauxe da zuen bihontzako gaia. Kirolari apartak zarete, baina ikasgelako mutilek ez dute onartzen beraien parekoak edo hobeak zaretenik, neskak izateagatik soil-soilik. 8 handian bertso bana gorroto hasita. Kirola egiteko asmokin, mutien gana jakina, beti bezala ez eta dugu haien erantzun berdina. Begiradan dudan gorrotoa, da ezkutatu ez dina. Naita ezina sentitzen duta, horrek ematen dit mina. Naita ezina sentitzen duta, horrek ematen dit mina. Guk futbolean jolasten dugu, ta primerakoa gara, baina baloirik ez deu ikutzen neskak garelako ara. Guk esfortzatzen jarraituko deu eduki gabe ikara, orain pasatzen ez badigute beste baten izango da. Orain pasatzen ez badigute beste baten izango da. Azkenik mesedez askatasuna eta berdintasuna. 8ko txikian puntuei erantzutea izango da zuen lana, askatasuna hasita. Mutila zara eta negarrik ez egin. Naiz eta mina eukin zazu alegin. Neskak eta mutilak naizta izan berdin, mutilek negarritea gaizki daula jakin. Zuk arrosa hautatu neska zara eta Gure mundua dago kolorez beteta, baina barrun dauzkagu legeak gordeta, gure eskubidetan pentsau behar tarteka. behin lan guztia bukatuta, bihotzak agindu eta arrazoiak hala baieztatzen digulako, gaurko txapelduna da, berdintasuna. Zorionak berdintasuna. Txapelketari bukaera emateko, azken agurra kanta dezatela eskatuko diegu parte hartzaile guztiei. Zutitu mesedez eta nahi duzuenean. Beldurra uxatuz noa, horixe denez ardatza. Atzean utzi nahi nuke, estutzen hauen zalantza. Gorrotoa dut barnean, atera nahi dut arantza. Ta etxipena gaindituz, aurrera egin balantza. Itxaropenez beterik, bidea ez da enlatza. Maitasuna da oinarri, zaindugu gure baratza. Askatasuna nahi dugun, ez dugun hori dantza. Berdintasuna